argita garbi dago ez ilegalizazioa dela eta posible dela, PPGI PSOE gehiengo osoa ateratzea edo absolutua ateratzea parlamentuan. Jakin badakitelako ezinezkoa dela behintzat gehiengo absolutua ateratzea, alderdi politiko guztiak egoten badira botu merkatuan, ez da? Merkatu horretan. Eta hori da jokoan dagoena, datorren igandean jokoan dagoena da erabaki zentrua, herri honen erabaki zentrua eta Euskal Gobernuaren erabaki zentrua hemen Gasteizen eukitea guk proposatzen dugun moduan edo Madrilen PPkoek eta PSkoek proposatzen duten moduan. Hori ez da ertzaintzaren agindua baizik eta epaiketaren edo epaitegien aginduta. Ez daude kasu hontan botere politikoenpean, baizik eta botere judizialarenpean. Nik garbi dukala gauza konpontzeko beharrezkoa dela, ezker abertzalekoekin hitz egitea eta elkarrizketa eukitea, egon ala ez egon legebiltzarrean behaiekin jarraitu behar dugu hitz egiten. Eta ni lehendakari nazen aldetik garbi daukat, oain arte egin dudan moduan, ez da? Osea, ni naiz eta bankilloen eserita behaiekin hitz egiteagatik, azken batean ez esateagatik, baizik eta beraiekin hitz egiteagatik. Nik pentsatzen dut, ezker abertzalekoekin ere hitz egin behar dugula, elkarrizketa prozesu bat irekita euki behar ditugula, naiz eta berriro diot, parlamentuan egon ala ez, eta nik horrela segituko dute egiten garbi. Nik pentsatzen dut autokritik egin behar dugula, eta ez dugu aprobetxatu, edo ez ditugu aprobetxatu, bi oportunitate pakia lortzeko. Eta hortik aurrera zein izan behar da gure jarrera nik pentsatzen dut alde batetik izan behar dela elkarrizketa. Elkarrizketa da bide bakarra. Elkarrizketa guztiekin, ezker abertzalekoekin ere. Eta beste alde batetik, beinta berriro saiatzea, 1000 aldiz saiatzea. Zinezkoa da, etzitzea, ezinezkoa da. Momentu honetan Europako instituzio batean dago mahai gainean kokatuta, eta Europako giza eskubideen epaitegia dago kokatuta, eta nik uste dut oso polita izangoela, etorkizunean Euskal Herriari buruz, geure erabakitzeko printzipioari buruz hitz egitea eta zerbait esatea, instituzio bat Europan, nik uste dut interesantea, oso interesantea izan daitekela. Etxipena nik uste dut batez ere izan zela bake prozesuarekin. Hori bai, hori azken batean oportunitatea bakia lortzeko ez aprobetzatzea hori bai, eta horrekin etzipen pixkatez haundia, eta batez ere abertzaletasun munduan. Nik lehen esan dizuana, ez da, gero-gerokoak, baina nik ikusten duena momentu honetan koalizio kakotzen artean hor daola, eta zein den, ez da, ateratzea gehiengo osoa PPGI PSOE geure politika kontrolatzeko. Hori bai, nik hori argitarri daukat, eta gainera esaten dugunean, oso zaila da beraien artean koalizio bat egitea, ez dute behar hori. Gu posibilitate horren kontra borrokatu nahi dugu, eta eskatu behar dugu jendeari adi egoteko, eta posibilitate horren kontra borrokatzeko, zintxotasun osoz, baina borrokatzeko.
itxaropenaz hitz egin nahi dut. Esateko, gizarteari esku guztiak eduki behar ditugu, baina aurrera aterako dugula herria eta daukagun krisi honi nola ez, aurre egingo digula. Hori ez ezik, azkenak izan gara, daukagun krisi honi heltzeko, ez da? Oain, geure helburua zein izan behar da, geure helburua izan behar da lehenak izatia, krisi honetatik ateratzeko.